Dezagun Amazon egitera utzi. Ez ditzagun tokiko saltegi tipien suntzitzera utzi eta horren bidez klima suntzitzea utzi. Zigarrizko bidegabekeria honen aintzinean errufresionatzen dugu pasiboak egaitea. Horregatik autoservizu gune hori blokatzen dugu hemen Baionako bihotzean bere ondoan dituen saltegi etxiak utziaz rufatzen baita. Monoprint gira hor salatzeko egoera zentzugabekoa da Amazonek monoprint hor baimena eman dio, Amazoneri hor autoservizu gune bat ezartzeko eta horren bitartez haien salmentak segitzeko eta ontitzeko eta behaldean saltegi tipiak hor Baionan, baina baita ere beste egialdetan ez dute dretxo idekitzea eta hor blokatuak dira, orduan ez da egoera bide gabek keri bat delako eta hori dira hori dugu salatzen. Salatzeko egoera hori eta galdetzeko monopriden zuzendariari autoservizu hori estea, desmuntatzea eta nahi genuke pasarazi mezu bat jendeeri da uko egin dezagun Amazoneri eta monopridi bitartian eta itxoin dezagun tokiko saltegiak idekitzea. Emmanuel Macron est en train de dérouler un tapis rouge à Amazon et à ses projets d'entrepôt sur le territoire français.